Handean, ba, bueno, topiko bat, baina nik bersotan egiteko gogoa daukat. Eta bersotan egitea, ba, gaiei ertza bilatzea, gaiak lurrera ekartzea, gaiei sensibilitate berri batzutatik edo aldan diferentenetatik heltzea, hortara joango naiz. Danok amaiztu dugu noiz bait, ba saio borobil hori, ba, hasita buka gu entzulea, eta bueno, danok erabat betetzen gaitun saio borobil hori egiten degula, eta gustatuko litzaidake, o saiatuko naiz, ba, igande honetan izan dadin. Maila ideologikoan eta bai artistikoan, ba ondo erantzuteko nahian eta ondo erantzuteko aldartea topatzen, ez da? Bueno, nire aldetik saiatuko naiz, final lehiatu horretan, alik eta urrunen iristen, eta hemendik aurrerakoak, ba, domekan bertan esan beharko ditu kantuan. Helburuak ere lausona seguru asko ni dauzkat, ez? Bueno, entzun izan dut txapelketa hontan eta nik hala pentsatzen dut, txapela bakarra izanagatik txapelketa batek sari gehiago izaten ditula eta nik sari horietakoa lortu dut final hontan egonda, niretzako ohore handi bada eta bueno, gogo handia daukat final hontarako. Baina egia da, ba, saio dotore bat egin da bukatu nahi nukela, ze sari horrek ba, bestelako kolorea izango luke. Nire kasuan mintzat, eta ez da uste besteen kasuan ere nagusinago edinek, ez postuari begira, gehiago bakoitzak eskein dezakeunari eta eman nahi genukenari begira, eta hortik abiatuta, ba, bueno, final borobil hori, saio gozagarri eta gozarazle hori bilatzeko gogoarekin, ikusiko dugu. Badakit hemen kantatzen den berso hon bat gogoratu egiten dela, badakit hemen kantatzen den berso hon bat jendeak berarekin eramaten duen berso bat dela, eta olako berso asko uzteko gosez eta egarriz nago, ez. Neurtu ezin den lanbro hortan, guk bakoitzak aldeguna jarriko dugu bakoitzak nahi duen puntu hori bilatzeko, baino neurtu ezin den ba, lanbro ambigu hortan, ba, nik eskatuko nuke argitasuna eta zorroztasuna eta ideiak euki ditzadala eta euki ditzagula denok, ba, denon artean saio eder bat osatzeko. Nahiko lasai sentitzen naiz eta ilusioa eta gogo izugarria badut. Igandea, ba, aliketa zangonarekin sartu finaleko bidean, eta egunari neuk nere buruari exigitzen diodana emateko ilusioa badut.